Bideo honetan ikusi behar dugu nola egiten dugun galdera tipikoa deskodetzaileekin. Funtzio bat emanda edo egia taula bat emanda, eskatu dezakegu deskodetzaileekin burutzea. Hori izan daiteke ariketa handiago baten atal bat, edo izan daiteke hemen galdetzen dugun bezala funtzio bat emanda deskodetzaileekin egitea. Lehendabiziko hiru funtzio horiek, modu ezberdinetan daudela emanda, min terminoekin, max terminoekin edo eta forma kanonikoan, hau da bat lerroietan eta zero bestinikotan, eskatzen dira, lau aldagai dituzte, eta eskatzen dira, bai deskodetzailearekin honekin edo beste honekin egitea, honek dituela aktibatuta irteerak maila altuan, batera jartzen du, eta honek maila bajuan. Zero jartzen du aktibatzeko eta bat bestinekoak. Eta gero, ere bai, saiatu behar dugu edo ikusi behar dugu nola egin hiru aldagaiko funtzio hau, lau sarrerako beste honekin ez, bale? Piskate ezberdina da, eta esan bezala galdera tipikoa oso erraxa konfiguratzea, modu ezberdina daude, ni saietuko naiz lehendabizikoa modu guztietan egitea, eta gero bestea zuen dako utziko dut. Orduene, hasi behar naiz, lehendabizi, hiru funtzioen egia taula eginez. Hemen ere praktikatu ezagun pixkatxo bat, hemen bertan jarri dut, hemen bertan bai. Segi ezagun praktikatzen funtzio horiek nola sartu gure egia taula. Vale, hiru hauek, lehendabiziko hiru horiek, hau azkenean utziko dut, dituzte lau aldagai. A, B, C, eta D. Eta hirurak egin behar ditut. F3, F1 barkatu, F2 eta F3. Eta txukun hau izateko, nire marratxoa jarriko ditut hemen. Gauzak argien guzteko. Hementxe, eta azkenekoan ere. Ja, venga, hasi egitezen. Sartu ezagun hau egia taulara, F1. Hau izan behar da bat, A eta B, 0-0 direnean. Hemen, A eta B 0-0 direnean, hau izan behar da bat. Ere bai izan behar da bat, A denean 0, B bat, hau da, hemen, 0 bat, eta D denean 0. Hemen, eta hemen, D denean 0, hemen, eta hemen, bale. Ere bai izan behar da, A denean 0, direla guzti hauek, eta D bat, guzti hauetan da D bat, hemen, ja jarri dudala batera, hemen, eta hemen. Bale, B, C, D, hiru hauek direnean bat, hemen, ja jarri du bat, eta hemen, bat. Eta azkenik, A, C, A denean bat, C denean bat, hemen eta hemen, eta D denean bat, hemen, eta hemen ja batera jarri dut ez da, A, C, D direnean bat. Hau izango zen, bestinekoak 0 dira. Akatzen bat egiten badut, zuek zuzendu eta zuek egin zazu ondo, bale, ideia, oinarrizko ideia hau izango zen. Bale, hemen, honek esaten digu, modu kanoniko honetan, esaten digu zer erroak izan behar diren bat, orduen 0a da 0, bata da bat, bi da 0, hiru da bat, lau da bat, bost ez dago beraz horrelaxe, 6 hemen dago, zazpi eta zortzi ez daude, bederatzi bai, 10, 11, 12 dago, 13, 14, 13, eta 15, 0. Ez dagoenez, horrelaxe sartuko genuke. Eta F3, ia, hemen max terminoekin gabiltza eman digute, beraz, ikusi ezagun termino bakoitza noiz den 0, eta hau izan behar da 0, B eta D direnean 0. B eta D direnean 0, hemen izan behar da 0, hemen izan behar da 0, hemen izan behar da 0, non gehiago berko, eta hemen izan behar da 0. Bale. Hau izan behar da 0, A denean 0, bat. Venga, 0 bat hemen, eta 0 bat hemen. Hortzi izan behar da 0. Eta honek eman behar du 0, direnean, hau denean A 0, hemen, C 0, hemen eta hemen, eta D denean 0. Hemen eta hemen. Hau ja jarri dugu 0-ra, 0, 0, 0, hola xe. Eta hau izan behar da 0, A denean bat, hemen, C denean 0, hemen, eta D denean bat, hemen, eta hemen. Hau xe, eta hau xe, ez ba, ia begiratu behar dut. Hau denean, A denean bat, C denean 0, eta D denean bat. Hemen, eta hemen. Ez du goratzen ondo egin dudan, eta bestinekoetan bat izan behar dugu. Goratu, akatzen bat egin badut, ideia hartzazue, eta bazuek egin txazue ondo. Hemen garrantzitsuna da hoxe konfiguratzea. Horren hasi gaitezen F batekin. Konfiguratu ezagun deskodetzaile hau, hasi gaitezen honek, aktibatzen dela maila altuan, kopiatu behar dut, eta begiratzazue zein erraxa izan behar den. Ia marko, Ctrl V. Hemen txe. Bale, lau aldagaiko
funtzio bat lau sarrerako deskodetzaile batekin. Bakizu zer egin beharko den? Pues sarrera guztiak jarri beharko dira hemen, garrantzitsuena hemen, airun, A, B, C eta D, eta garrantzi gutxiena duena hemen D, azeron, hau aktibatzen dugu zerona, eta deskodetzaile batek ematen digu irteera guztietan min terminoa. Hemen izan behar dugu termino hau, min termino hau, eta hemen batan izan behar dugu beste hau. Orduen, funtzio honek duenez bat guzti hauetan, egin behar duguna da funtzioa lortu termino minimo hauek hartuta eta batuta. Orduen hartu beharko ditut lehendabiziko lau horiek. Hauxe, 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 eta hauxe. Urrengo lauak ere bai. Hauxe, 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 eta hauxe. Eta bat, zero, bat, hau zein da, 0, 0, 0, 0, 0, bat, amaika izango zara, da? Bai, 8 gehi 2 10, amaika, eta mausta, azkenekoa. Osa, lerroietan da gure funtzioa bat, honek ematen digunez min termino guztiak, geratzen zen gauza bakarra da, hauek denak batutzea. Gehiago ez badugu esaten, hau eginez, nahikoa izango zen. Listo, horrelaxe, teorian horrelaxe ikusiko dugu. Bale. Zer gertatzen da, ematen bat digu, esaten bat dizuegu, honekin egitea. Antzeko ideia izan behar dugu. Antzeko ideia, jau, pixka gorixoran dut. Esaten bat digute, honekin egitea. Birtera aktibatzen dela maila bajuan. Ideia berdina izan behar da. Baina zer egin beharko dugu? Batu beharko ditugu, baina alderaztuta daudenez, morgan erabili behar dugu, eta batu behar ditugu beste modu batera. Hemen konektatu behar ditugu sarrerak berdina, hau 0 jarri behar dugu, hartu behar ditugu irtera berdina, lehendabiziko 8, 3, 4, 5, 6, 7, 11, da? 11, ustiotzala, bai, eta 15. Eta hauek, alderaztuta daudenez, morgan erabili behar dugu, termino minimo guzti hauen batura lortzeko. Zeren, bolotxoa baldin badago, ben daukagu termino minimoa, lehendabizikoa da, amarra, B, marra, C, marra, D, marra, 0, 0, 0, termino minimo alderaztuta. Beraz, termino hau lortzeko batuta aurrengoarekin eta marra hori gabe, erabili behar dugu demorgan, eta lortuko genuke batuketa NAND ate handi batekin. Honekin eskatzen badegu, hau erabili beharren, pues hau erabili beharko genuke. Zer gertatzen da, eskatzen badizuegu, bi sarrerako ateak erabiltzea. Edo hau, edo hau. Marraztuko duten aberrez, ben. Gero bestekoak simpleago egingo ditut, baina lehendabiziko hau, kasu guztiak kontuan izango ditut, eskatzen badizuegu, bi sarrerako hor ateak erabiltzea. Pues batu beharko ditugu binaka, hori bakarrik. Venga, hori eskatzen badugu, konektatzen ditugu sarrerak beti bezala, hau aktibatzen dugu, eta hartzen ditugu binaka, eta batutzen ditugu. Horlaxe adibidez. Lehendabiziko 8 ez ba. Horlaxe, lehendabiziko 8 horlaxe izango ziren, eta gero adibidez 11 eta 15, ere bai batu, eta jarretzen dugu binaka batutzen. Zeren, propietate hau badauka gula algebraekin, hau ere batuko genituzke, eta azkeneko hau ere bai. Eta hemen izango genuke, F bat, kasu guztietan. Zer gertatzen da orain? Honekin beharrean, eskatzen baditzugu, bi sarrerako NAND ateak erabiltzea. Honekin berriz. Hemen txe. Zer egin beharko genuke, hemen. Ontzorek beharko dut. Beti bezala, sarrerak konektatu, eta ikusi ezagun orain zer egin beharko dugu. Hemen hau aktibatu. Eta hau, hemen binaka NAND egiten badugu, hemen izan behar dugu termino minimoak, adibidez hemen izan behar dugu, hau, lehendabiziko termino minimoa, marra gabe, gehi urrengoa, 0, 0 bat. 0, 0 bat. Eta marrari gabe. Eta hemen izan behar dugu urrengo biak. Hauxe, ditugu gauzak marra gabe. Zer egin beharko genuke orain, bi hauek batutzeko. Gogoratzazu teorian, horreraik eta egiteko nandatekin egin beharko duguna lehendabizi hauek alderanztu, nandate horretan gauza berdina sartu, eta berriz NAND. Hemen izango genituzke, lau hauek batuta. Ados, hauxe egin beharko genukena. Hauek ere hartu beharko genituzke, hauek ere bai, gero hauek batutzeko lehendabizi alderanztu NAND batekin, eta bi hauek batutzeko, azkeneko NAND. Azkenik, bi hauek batutzeko, hemen izan behar dugu termino guztiak marra gabe, hemen berdina egin beharko genuke. Alderanztu,
eta NAND honekin, ja baditugu hemen 8 horiek alderaztu. Hemen geratzen zaigu orain 11garrena. 11garrena behar dugula batu, hemen terminoak batuta, eta orain bi hauek batutzeko marrarik ez daudenez, berdina hau alderanztu, eta bien artean azkeneko NAND. Rollo pixka bada, eta hemen F bat izango genuke. Bale? Bueno, gogoratu, lehen da bizi NAND erabili, hemen izan behar ditugu terminoak marrarik gabe, eta gero ja, hau izango zen hor eragiketaz berdinak izango dituzke, hau ere hor, eta hau ere hor bat izango zen. Hau dire, hor edo batuk eta, bale, hau da ideia. Zalantzaren bat baduzu, pues teorian daukazte. Ordene, zer, bestenekoak pensatzazue, zein erraxak izango diren, hemen egin behar dut F2. Eta bakarrik erabili behar dut, venga, F2 egin behar dut honekin, eta F3 honekin adibidez. F2 nola izango zen, eskatzen badugu, deskodetzailearekin egitea bakarrik, eta ez badugu gehiago eskatzen. F2. Sarrerak. F2 dala hau, F2 sarrerak bira A, B, C, D, B, C eta D, garrantzitsuna hemen, bizten dugu, aktibatzen dugu, eta hemen aukeratzen ditugu, ja, bi horiek, bat, eta hiru, zein gehiago, lau, sei, zein gehiago, sei, bederatzi, eta azkin, eta hiru hauek. 12, 13 eta 14, da? 12, 13 eta 14. Hau esek, eta ez badik guztugu gehiago eskatzen, pues esan, batutzen ditut, eta hemen daukat F2. Listo, hau izango zen. Eskatzen badigute bi sarrerako horrekin, eskatzen badigute honekin egitea, pues nan jarriko genuke, eta horien egin behar dut, azkenekoa, ia. F3 egingo dut adibidez honekin. F3, ia. F3, hementxe. Eta suposatu ezagun eskatzen digutela honekin. Deskodetzaile, maila altuarekin. Maila bajuarekin. Nola ingo genuke, beti bezala. Sarrerak hemen sartu, A, B, C eta D, aktibatu, eta harin balioak ikusteko kinduko nahi zerditik. Erditik entzeko, hola xen, beka, zeintzu dira, F3, bat eta hiru hartuko beharko genituzke, gero hartu beharko genuke bost, bat eta hiru, bost, gero, zein da, amaika, amabi, eta azkeneko biak. Eta eskatzen badigute, honekin egitea, batuketa egin beharko genuke, NAND batekin, NAND potolo batekin. Eta hemen F3. Ados. Besta, egin ditugu funtzio guzti horiek deskodetzaileekin. Zer gertatuko zen? F4 eskatzen badigute, suposatu ezagun hiru aldagaiko funtzio bat eskatzen digutela, honekin egingo dut. Simpleanekin. Bak ez nula egin barko den. Lehen da bizi egia taula atera ezagun. Egia taula F4, hemen txebertan egingo dut. Bai, ez da, ikusteko. F4, eta dut molestatzen, barkatu. Bai, F4 egin behar dut hemen. Eta egia taula, venga, A, B eta C. Kombinazio guztiak, eta F4. 0, 0, 0, 0, 0, bat, 0, bat, 0, 0, bat, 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 0, 0, bat, 0, bat, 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 0, bat, bat, bat. Sartu dezagun. Hau izan behar da bat, A denean bat, eta B 0. Bat 0, bat 0, bat, eta bat. Bat 0 eta bat 0, eta izan behar da bat ere bai, 0, 0, bat irenean, 0, 0, bat. Eta bestenekoak 0, 0, 0, 0, 0. Tximaz, hiru bat eta bost 0. Ados, edozein funtzio, ez du aixola, edozein funtzio. Nola konfiguratu dezakegu, bueno, nik horrein egin behar dudana da, hauek hartu, eta arutza eraman. Eta horrein hau hartu, eta horrein hemen konfiguratu. Dazta, horrein funtzioa ez du dala behar. Hemen txe, ia, begiratza zuen. Horrein, hiru aldagi ditut, A, B, Z, eta honek lau sarrera ditu. Venga, hau aktibatu behar dugu, zerua jarrita, nola konfiguratu behar dugu. Ia,
Honek ematen ditu termino minimo guzti hauek. Nik termino minimoak egia taula batekoak direla amaseikoa. Termino minimo guzti hauek. Begira, nik hau jarriko banu zerora, BCD, begiratzazue, hau da, egia taula bat irukoa. Jarriko banu batera, batera, BCD kombinazio guztiak hemen daude. Orden, zerora jarri behar dut, sarrera garrantzitsuena, eta beste sarrerak eman behar didate kombinazio guztiak hiru aldagaiko egia taula batena. Hau izan behar da ideia. Hau, zerora jarri. Lehendabiziko aldagai hau, lehendabiziko sarrera garrantzitsuena zerora. Eta gero, konektatu A, B, eta C hemen. Zer gertatu behar da hemen? A, B, C beraien kombinazio guztiak diren bitartean, honek eman behar dizkit termino minimo guzti hauek, hemendik gora. A3, 0 denez, hemen izan behar ditu termino minimo guzti hauek. Hau jarriko banu batera, termino minimo guztiak egongo ziren hemen. Baina zerora utzi behar du. Orduan, orain geratzen zaidana da, hau zero jarri ondoren, hartzea hemen egin duen bezala, bat diren terminoak. Eta kasu honetan bat da, hau bakarrik. 0, bat, hau izango zen. Beste bakarren bat egongo balitz, pues hori hartuko genuke eta batu. Baina, atera zaite nahiko simplea. Egingo dute bestearekin. Aldiz, hau batera jartzen baldin badegu, hartu beharko nuke, ia 0, bat, 2, 3, 4, 5, 6, hartu beharko nuke, lehendabiziko biak. Barkatu, gaizki nabil. Niren astu naiz. Hartu beharko ditugu guztiak. Haure, esan dut bakarrik, hartu beharko du. Bata, laua, tuntatu nahi, markatzazue, eta bosta. Osa, pensatzen egia taula erdia zala, negoen pensatzen bakarrik abarten. Ez, hau da, haundiaren egia taula erdia. Beraz, hauek hartu beharko ditugu. Laua eta bosta. Bata, laua eta bosta, eta hauek batu. Bale? Hau izango zen, F lau. Horrela zego zerbitek aldetzen badegu, gogoratu. Erabili hau, zerora jarrita eta kombinazio guztiak hemen sartzen direnez, hemen txegon behar dira kombinazio guztiak. Hauek beti batera egon behar dira, hemen dikartu irterak, bat diren irterak, eta batu. Ados, nik uste aukera guztiak ikusi ditugula deskodetzailekin. Aurrera.